gu natura maite dugu. Atsegin dugu mendian ibiltzea, zuaiz tartean, animaliekin. Gaur, esate baterako, astoa topatu dugu. Badakizu, Marimo, astoa babestutako animalia dela. Abai! Izan ere, gero eta asto gutxiago geratzen da. Kontxoli de Montri. Zorionez, oraindik ere ikusten dira astoak gure baserri eta mendietan. Guk, astoa asko maite dugu, eta zuek ze animalia egin duzue? Bidali zuen argazkia edo marrazkia irrienlaguna.comera. Oixe! Nahi dezuen animaliarekin. Ados! irrienlaguna.com irrienlagunak.com irrienlagunak.com Tralala, trala, kaixatoso, maite zaitu. Zeinen polita den. Aio, pelaio!